bizitzari beldurra diona dute, nire plan egiten dut. Inongo arriskurik gabe, oi, uste dut zerbaitan okertu dudala, espero, hobe, berriko nire laguna entzuten segitzen baduzu den abenturak. Hondartza onzale, amadatua badare, gazteko martekaka alera bihurtzen da. Ezagutzen duzu eskaiko giroa, arrantzalea, itsasontzia eta bat. Joan Periko bere lagun batekin bilduko da, txalopai bueltatxo bat emateko. Kaixo, Periko naiz eta bueltatxo bat emateko. Nik Perikoren laguna nahi duan etxaluparen jabea. Ni itsasondoan bizi den monstruoa naiz. Hondartzen urtea aztertu egin naiz. Ari gara joango naiz. Kaixo, Joane. Kaixo, Periko arrunta lanua. Batatoz, janaria zerbatara goiz osoa pasatzeko. Noski manuala, gainera oso bare dago itsasoa. Igo ba, motora arraunak hartu eta guazen itsasaldera. Gaur goizean esnatu naizenean gozen nengoen eta ez dut ezer jan egun guztian. Itsas monstruoak naiz. Ez dizuete ematen beldurrik, dauzkaten edatzi beki. Horrelakorik inoiz ikusi. Gure lagunek ez ekiten ezen mugitu zonetan, eta konturatu gabe bere bizitzen lekura bertan egiten zuten. Hau dugu arrazaiteko lekurik egokiena. Eta bukatan amajango bagenu ederki, sonomoa eta tortilla. Begira, kaiabera mugitzen ari da. Jaitxiko kaiari. Hau sorte txarra, ez dugu etxiko alari. Hasi horixe, bota egin kaiabera.